Hemen masa duen partikula baten egoera ondorengo funtzioaren bidez deskribatzen dugu. Ikusten dugunez, hau fikarratu dugu, hemen dugu R, orduan, hau batez ere dago deskribatuta koordenatu esferikoetan. Hemen gaussiarra dugu, non alfa, gaussiarraren berreduran agertzen den alfa hori positiboa den. Batez ere, ez espotatzeko, hau da, infinitoan, R infinitoan doanean, zeroan joateko. Normalizagarria izateko. LZ magnitudean neurtzen badugu, orduan, hau da, daukagun, LZ neurtzen dugu, eta galdetzen digutea zein den 0 eta 2H barra balioak lortzeko probabilitatea. 0 eta 2H barraren lortzeko probabilitatea. Orduan, hemen, beti bezala, eragile baten neurketen balioak, bakarrik autobalioak izan daitezke, LZ-en autobalioak badakigu MH barra ditugula, M hori zenbaki osoa izan da, eta hauen probabilitateak ateratzeko egin behar duguna da hemen daukagun uin funtzioa garatu LZ-aren autofuntzioetan. Eta LZ-aren autofuntzioiek badakigu direla, eber I, M, phi, eta normalizatuta egoteko zati erro bipi. Orduan, gure helburua izango da, oinarri honetan hau garatzea, eta hori egiten dugunean hemen daukagun aldagi bakarra, dugu guri interesatzen zaigun aldagi bakarra, LZ-arekin lotuta dagoena, phi dugu. Beraz, printzipioz, R eta tita aldagaiak, besteak, koordenatu esferikoetan agertzen diren besteak, parametro bezala kontsidatu dezakegu. Baina lehenengo eta behin, esaten digutenez, probabilitateak eta olakoak eskatzen digutenez, egin behar duguna da normalizatu, uin funtzioa normalizatu. Horretarako egin behar duguna da egokia den konstante batekin, A konstante batekin biderkatu beharko dugu gure hasierako uin funtzio hori. Beraz, hasierako uin funtzioa, A konstante hori kontutan hartzen badugu, halako hause izango dugu. Eta normalizatzea esan nahi du, hau bete behar dela. Beraz, izan behar duguna, da integrala jarriko dugu, dana egingo dugu koordenatu esferikoetan, eta esferikoetan egiterakoan orduan R aldagaia 0-tik infinitora dugu, tita aldagaia ez da hemen espizikoki agertzen ez den, horrek esan nahi du, tita balio diferentetarako, uin funtzioaren balioa berdin izango dela, baina horren integralare kontutan hartu behar dugu zer esanik ez. 0 eta piren tartean daukagu eta phi 0 eta bi piren tartean. Beraz, uin funtzioaren modularen karratua hause dugu. Eta fase espazioa, diferentzial R kuboa, baina esferikoetan jarrita, R karratu, diferentzial R sinu tita, diferentzial tita, eta diferentzial phi. Hau da egin behar duguna, ez da berdin, haren moduluen karratua kanporatera dezakegu, beraz hementxe dugu alde batetik R-ekin lotutako integrala, mi alfa R karratu, diferentzial R, gero titarekin lotutako integrala, zer esanik ez, hementxe zailena duguna da R-rekiko integrala egitea. Besteak errazak ditugu. Alde batetik, hementxe daukagun titarekiko integrala, hau errazak dugu, hau dugu, bi ateratzen zaigu. Phi-rekiko integrala, hau ere oso errazak dugu phi ber bost zati bost, eta 0 eta 2 piren tartean egiterakoan, 2 pi ber bost zati bost. Beraz, honen gure ardura dugu integrala hause egitea. Eta integrala horri deituko diogu bat eta azpian egingo dugu. Gu badakigu zein den integral hause. Integral horri deitzen badiogu. Gaussiarren integrala badakigu zein den. Zenbat balio duen. 0-tik infinitoen tartean, gaussiarraren
integrala, diferentzial R, bueno, integral honen balioa badakigu zein den. Eta honetan oinarrituko gara, Feynmanen trukoren bidez, integral hause ateratzeko. Hause dugu bat zati bi, erro, pi, zati, a. Gero jarriko dugu zein den kasu honetan daukagun a berredura, ez? Gure kasuan a berredura dugu bi alfa. Bueno, orduan, hementxe, ez daukagu gaussiarra bakarrik, daukagu R karratu bider gaussiarra. Ba, horren integrala, dugu R karratu bider gaussiarraren integrala da honen integralekin dago lotuta baldin eta honen arekiko derivatua egiten badugu, ze honen arekiko derivatua egiten badugu, hementxe geratzen zaiguna da minus R karratu bider gaussiarra. Beraz dugu minus goikoaren arekiko derivatua. Eta beraz hori egiten badugu, hementxe dugu zati lau, erro, pi, a, q. Bueno, orduan, hementxe daukagun, bat integral hori, da berdin, bakarrik egin behar duguna da, haren ordez, jarri behar dugu bi alfa, hori dalako daukagun berredura. Orduan, da berdin, bat zati lau, pi, zati, sortzi, alfa, kubo. Bueno, oso ondo, orduan badaukagu integral guztiak, orduan ordezkatuko ditugu, eta hori egiten badugu, ordezkatzen baditugu, jarraitzen badugu normalizazioarekin, zera dugu. Bat izan behar dela berdin, haren modulan karratua, bat zati sortzi. Claro, hementxe daukagun sortzi hori du bi erro bi, beraz, daukagu bat zati sortzi, erro pi alfa q. Hau da, R-rekiko integrala. Dugu bider bi titarekiko integrala. Eta azkenik daukagu firekiko integrala geratzen zaigu. Bueno, hau pixka bat txukuntzen badugu, geratzen zaiguna adierazpena, hause dugu, sortzi zati bost, pi ber hamaika, zati bi alfa q. Beraz, horrek esan nahi du, hemetik, ondorioztatzen duguna, haren modularen karratua, balio behar du, bost zati sortzi, erro bi alfa kubo, zati pi hamaika. Edo, hemetik zuzenean, haren balio ateratzen badugu, barakigu beti geratzen zaigula modulu bateko zenbaki irudikaria, jarriko dugu hori erretzena dana, ze dozin bat jarretzakegu hori egingo dugu bat, beraz, geratzen zaigun haren balioa da justu hementxeako horrekoaren erroa dugu. Zati. Oso ondo, beraz, hau kontutan hartun da, hori da haren balioa gure hasierako uin funtzioa normalizaturik egoteko. Bueno, orduan, zein da urrengo urratza? Urrengo urratza da daukagun uin funtzioa jartzea LZ-aren autofuntzioen oinarrian. Eta batez ere guk arduratu behar gara da uin funtzio horretan agertzen den firekiko menpekotasunaz. Beraz, agertzen den fireko menpekotasuna fi karratu dugunez, beraz, gure helburua izango da fi karratu hori jartzea LZ-aren autofuntzio horretan, beraz, olako adierazpen bat aurkitzea, non m-ren balia minus infinitutik infinitora joan daiteken, zenbaki osoa izan da, Cm koefiziente horiek dira atera nahi ditugunak, izatez guri gehien bat ateratzen zaizkigunak dira M0 eta M2 dagozkienak, ez? Eber I, M, Fi, zati erro bipi. Beraz, gure helburu izango da Cm-ren adierazpen orokor hori lortzea. Nola egiten dugu hori? Bueno, Cm-ren
adierazpen orokorra, ondorengoa dugu, CM, beti bezala, ez? CM dugu berdin, daukagun uin funtzioa, autofuntzioa, eber I, M, Fi, zati, erro, bipi, eta daukagun funtzioen arteko biderkadura eskalarra. Hori da egin behar duguna. Beraz, hementxe daukagun integrala, hori da firekiko bakarrik arduratzen ari garen ez, firekiko integrala bakarrik egin behar dugu. Beraz, azkenean egin behar dugun integrala ondorengoa da. Zerotik, bipira, fikarratu, eber minus IM fi, zati, erro, bipi, diferentzial. Bueno, hori da egin behar dugun integrala. Hala, integral hause egiteko, zatikako metodoa aplikatuko dugu. Beraz, fikarratu dituko dugu, eta hause da diferentzialu, eta bestea, kasuetan hau konstantea hori kanporaterako dugunez, eber minus I, M, fi, diferentzial fi, dituko dugu diferentzial V. Eta hori egiten badugu, orduan V, geratzen zaigu, I, eber minus I fi, zati, M. Oso ondo, orduan hori kontutan hartzen badugu, CM-ren adierazpena hau geratzen zaigu. Zati, erro, bipi, integrala, fikarratu, I, eber minus I, M, fi, zati, M, hori zerotik bipira, minus integrala, zerotik bipira, V bide diferentzialu. Beraz, jarriko dugu hementxe daukagun V bide diferentzialu hori, hau da geratzen zaiguna, orduan, hau pixka bat txukunago jarriko dugu, daukagu bat, erro, bipi, bueno, orduan, hementxe eber minus IM fi, fi 0 eta bipi denean, hau bat geratzen zaigu, baina fi 0 denean, hau 0 geratzen zaigunez bakarrik, fi berdin bipi denean, denarekin ordezkatu egin behar dugu, beraz, ekarpen hori dugu lau pikarratu zati M bideri, minus, aterako ditugu I eta M kanpora, bi I zati M, erro 0 bipi, eber minus I M fi, diferentzial fi. Bueno, oraindik integral hause egin behar dugu. Bueno, beraz, integral hori egiteko jarraituko dugu estrategia berdina. Integral hause egiteko zatikako metodoarekin egingo du ere. Eta izatez, estrategia berdina aplikatzen baduzue, zuzenean, atera dezakezue, integral horren adierazpena hause dala. Zerotik bipira, eta minus integrala zerotik bipira I M eber minus I M fi diferentzial fi. Baina honen integrala nuloa da, osea batez ere ematen duena da eber minus I M fi, baina balio berdina duenez 0 eta bipi puntuetan orduan anulatzen dira eta hauze 0 ematen digu. Eran bakarrik geratzen zaigu hause, hemen gauza bera gertatzen zaigu, lehen aipatukoaren berdina, hau 0 eta bipian berdina ematen du, bat, eta baina hause 0an ordezkatzerakoan 0 ematen duenez bakarrik fi berdin bipi denearekin ordezkatu egin behar dugu, eta hori egiten badugu orduan geratzen zaiguna da bipi zati M bideri. Bueno, orduan gure integralen adierazpena badakigu hause dala, orduan ja jarraitzen badugu, CM-ren adierazpena dugu,
bat zati erro bipi, jarraituko dugu hementxe daukagunarekin, baina hementxe daukagun integralen ordez jarriko dugu lortu duguna. Lau pi karratu zati m bideri, gehi lau pi zati m karratu. Bueno, ja lortu dugu zein den CM-ren adierazpena, baina gauza bat, adierazpen hause ez da erabilgarria M0 denean. Zati M agertzen delako, eta printzipioz hementxe infinito ateratzen zaigu, baina infinito ezin da izan. Bestela probabilitatea infinito aterako litzaiguken hau, da M guztietarako aplikagarria dugu, baina M0-rako ez. Orduan, guri interesatzen zaigu M0-ren balioa ateratzea, ze M0 denean LZ-ren balioa 0 dugulako, eta horrekin lotutako probabilitatea atera nahi dugu. M berdin birekin ere lotutako probabilitatea hori, baina hori zuzenean hemetik atera dezakegu. Orduan, independenteki, separatuki, atera behar dugu zein den C0-aren balioa. C0-aren balioa ateratzeko, jatorrira joaten bagara, daukagu horri dagokion uin funtzioa, 0-ri dagokion uin funtzioa hause dugu, beraz, biderkak eta eskalar hause kalkulatu behar dugu. Eta hori, hortxe geratzen zaigun integrala asko errazagoa dugu, bipiren erroa, bide diferentzial fi, integral hause da oso erraza, da fi kubo zati iru, zati erro bipi, hau 0-tik bipira, eta ja hemetik ateratzen dugu zein den C0ak duen balioa. Osondo, ja lortu dugu. Hau da, bera adierazpena M0 denean. Orduan, horrek zesan nahi du, lortu dugunarekin, zera esan genezake fi karratu hori jar dezakegula sortzi pi kubo iru bi erro bipi bider 0-ari dagokion uin funtzioa, autofuntzioa basati erro bipi dana, hau gehi batukaria m minus infinitotik infinitora, hori bai M0-ren diferente izan da, basati erro bipi integrala lau pi karratu zati m i gehi lau pi zati m karratu. Berri m fi zati erro bipi. Beraz, fi karratu hementxe daukagun serie honen berdina dugu. Eta orduan, probabilitatea zari bagara, orduan, zein da LZ neurtzerakoan 0-ari dagokion probabilitatea? Da, honen modularen karratua. Baina ez dugu ahaztu behar, oraindik geratzen zaigun R eta tetarekiko daukagun uin funtzioa duen ekarpena, bai? Eta gero bestaletik, LZ BH barra lortzeko probabilitatea M berdin biri dagokion ekarpena dugu, beraz M berdin bi denean guzti honen modularen karratua izango dugu. Hau da, azkenik, eskatzen badigute eta esaten badigute beraz, hori zein den uin funtzioen adierazpen orokorra kontutan hartzen badugu, zein den LZ neurtzerakoan 0 ateratzearen probabilitatea, hori dugu C0-ren modularen karratua, hau da guzti honen modularen karratua, gero bider uin funtzioak duen A-ren modularen karratua ber minus alfa, bi alfa R karratu, eta hau R eta tita edozein batzuk izan daitezkenez, horren gaineko integralak kontutan behar ditu guzti horien probabilitateak batzeko, non R 0-tik infinitora doan, eta tita 0-tik pira.
Beraz, hemen bakarrik egiten badugu integral hau, eta C0-arekin ordezkatzen badugu, lortu dugun balioa, hemen ateratzen zaiguna da, LZ0 izateko probabilitatea dala 5/9. Hori alde batetik. Gero bestaldetik zein da LZ neurtzerakoan 2H barra lortzeko probabilitatea? Hori da M berdin 2 dagokion probabilitatea, beraz dugu C2-ren modulo enkarratua, eta gero bestea, geratzen zaigun integrala, berdina. Hori ez aldatzen. E ber minus B, alfa, R karratu, diferentzial R, sinu tita, diferentzial phi. Eta hemen, ateratzen zaigun probabilitatea, dugu, ordezkatzen badugu, 5, lau, pi karratu, gehi bat, zati, 74 pi berlau. Orduan, guztira, zein da probabilitatea LZ0 eta 2H barra lortzeko probabilitatea? Probabilitate totala da bi hauen batura. Egin behar dugu bi hauen batura, probabilitate osoa ateratzeko. Beraz, probabilitate osoa da 5/9 gehi 5 bider lau pi karratu gehi bat, zati 74 pi berlau.